Udaltop aspaldiko ideia bada. Goatzen naiz lanean hasi berritan, 80ko hamarkadan, Bartzelonara ere joan ginen, Truadas del Serveis Linguístics ezautu genitun, da egia esan, inbiritan etorri ginen. Geroztik Alkoira ere joan izan dugu, antzeko jardunaldi batzuk eta ikustea. Eta 2008an izan zen, berotu ginen eta esan genuen goazen Alkoira, ikusiko dugu hangoa nola antolatzen duten. Eta holaxe izan zen, handik bueltan ideia proiektu bihurtu genuen segitun, eta proiektuari udalean biztogun eman zioten, Aldundian oso harrera hona izan zuen, eta Aldundiak eta geuk Jaurlaritzari aurkeztu genion, eta urte bete baino gutxiagon 2009ko lehenengo edizioa martxan zen. Helburu nagusia eguneroko martxa eten, eta patxaraz eta pulamentuz gure artean dazkagun gaiei heltzea da. Beti pentsatu izan dudenik, dakaun zeregina oso handia dela, bakoitza gure txokuan eta dazkagun indar apurrekin guztiok gai beretsuei, soluzio beretsuak topatzen ibiltze horretan indar eta energia asko galtzen degula, eta naiz eta herri bakoitzak bere berezitasunak izan, askozaz handiagoa dela komunean ditugun gaien eta pentsatu beharren behar hori, ezta? Eta behar horretatik sortu zen. 3 helburu nagusi jarri genizkion, bata izan zen esperientziak trukatzea, beste hausnartzea, eta 3. bat, jarri genduna, baina ze handirik gabe, beteko zen uste handirik gabe, zen elkarrekin gauzak egiten hastea, ezta? Orduan, lehenengo 2 helburuak hasieratik bete izan du ditugu, eta egia da, azken urtetan saltotxo bat eman degula, eta hasi gala ekarpenak egiten, udalegearen kasuan bezala, edo kirolade ereduan aztertu genuen jardunaldian bezala, eta bi azken urteetako Euskaraldiaren esan genezake baita ere kabitxo bat izan dela hau, eta 3. helburu hortara iritsi gea egia esan asko bilatu gabe. Eta nik uste euskara teknikari batek asko dakala konpartitzeko izan hemen, izan Bilbon, izan Lizarran. Orduan, hortik sortu zen, azkenean jarduera profesional bat da, euskara teknikarion artekoa. Gertatzen dena da gure jardueren ezaugarri bat gauzak egitea bezain beste dela eragitea, eta eragiterakoan behar dezu beste norbaitekin egon, gizarte eragileekin egon, 1000 aliantza eta 1000 erakunde eta pertsonetara iristea, eta horregaitik zabaldu da espektrua ere bai. Lasarte ez da muskulo linguistiko handiena duen herria, eta gutxiagorikan ere, baina hala eman zian zirkustantziak eta listo. Edozein kasutan ez da importantena non. Importantena da nola, zertarako, eta hori urtez urte denon artean egosten dugu ez. Ni momentuz oso ondo ikusten dut, azken urte hauetan pixka gora etorrita dagoela uste dut jendeak oso hala esaten digu behintzat, harrera onarekin hartzen dula, eta hala izango da baliagarritasun hori daukan heinean ez.